Kaixo guztioi, Asier López Arriago kazetaria naiz, eta bideo honen arrazoia da, azaroaren 13an Azpeitiko Napar Zuzterrak taldeko kide gonbidatu nautelako hitzaldi bat ematera, eta gaia da, jakingo zuen bezala, aurten eta hemendik hurrengo 2 urtetara, EAEko eta Espainiako instituzioek lehen mundu biraren mendurrena ospatzen dutela, ospatzen ari direla, eta horrekin batera, orain dela 5 urteko pertsonai eta gertakari bat erabiltzen ari dela gaur egun eta hemen bakoitzaren interes politiko, ekonomiko eta kulturalen arabera. Batzuek Espainiatik erabiltzen dute nazionalismo espainiarra eta garai bateko imperioaren loria goratzeko, eta hemen Euskal Erdian aldiz elkano baliatzen ari dira ze nabigatzaile onak eta itsasoan euskaldunek ze abilaz diren azpimarratzeko beste gauza batzuk atzean edo eskutatuz. Eta hori da, adibidez, beste batzuek lehen lerroan jarri nahi dutena, nola hori ezin den elkano eta garai hartan egindako eta gertatutakoa ezin dela euskaldunon edo euskal herritarron ikur edo enbasadore bilakatu, izan ere garai hartan imperialismoaren mesedetan egindako barrabaskeriak beste gaur egun arte sortu duten katea oso horreza dela jarraitzeko, eta aldiz aldarrikatzen dutena da historia eurozentristak ahazturara kondenatutakoak lehen lerrora ekarri behar direla, eta hori dira emakumeak, jatorrizko herriak eta oro har kolonialismoaren ondorio eta kalteak zuzenean sufritu dituztenak eta gaur egun arte sufritzen ari direnak, horietaz gehiago hitz egin beharko liratekeela. Hor diskurso asko daude, eta gai interesgarria da, eta nahi duenak, eta plazerra duenak, azaroaren 13an Azpeitin hortaz arituko gara.